Aurten urtero bezala, San Andres eguna ospatzeko prest hemen bildu gara. Eibarko abesti eta bertso batzuk kantatzeko asmoz. Konturatu bazarete, gure guraso eta familiakoak ezin izan dira etorri. Baina, pandemi giroak handitzen dugunean, hurrengo urtean berriro gurekin izango ditugu. Txalo beroak gure senide guztientzako. Lehen da bizi eta saio honi hasiera emateko eskolako txikitxoak igoko dira oholtzara. 5 urtekoekin eta San Andres izeneko abestia eskainiko digute. Txalo handi bat! Izango ditugu gurekin. San Andres abestia kantatuko digutelarik. Aurrera txaloiek! Zikloko ikasleak izango ditugu, bertan eta bertsoa bota ondoren. Arau eta kalian abestia eskainiko digute. Txalo bero bat! Zueke, a ver, vale.
oholtza gainean. Bertan, 3 gizon ilustre abestia kantatuko digute. Ea txalorie! Eta hiru. Laugarren mailakoei emango diegu agera. Euren bertso eta kantua eskainiko dizkigute. Voten saliz apagada. Quinta
izeneko San Andresak ospatuko dituztena. Guztiok oso maite dugun Eibarko herria, izeneko abestia kantatuko digute. Aurrera zigarren maila, txaloak diantzi beste sartuko ditugu. Honekin, gure saio txiki honi bukaera emango diogu. Eta denok bihar kontu handiz eta gaztara dabiliz, beste egun ederra izan ezazuen opa dizuegu.